Egun 12.000 baino gehiago dira .eus domeinua duten web orria. Marka bada, norbaiti edo zerbaiti buruz ari garenean, burura datorkigun ideien multzoa. Eta hizkuntza bakoitzak ere bere marka du. Euskararen marka besteak beste, Euskararen aldeko kanpaina, diskurtso, ideia, logo edo eta abestietatik abiatuta sortu da. Gaur egun ordea, ingurune digitalean ere sortzen da Euskararen marka digital bat. Baina nola egiten da hizkuntza baten marka digitalaren jarraipena edo analisia. Euskararen kasuan besteak beste, ikusentzunezko plataformetara euskaraz, jatorrizko bertsioan, bikoizturik edo azpitituluekin heltzen diren hainbat eduki biltzen dituen zer non ikusi katalogoa dugu. Eta honek pista batzuk ematen dizkigu. 2024ko uztailean, streaming plataforma guztietan 7.385 eduki kontabilizatu zituen euskaraz. Sare sozialetara edukiak euskaraz igotzen dituzten eduki sortzaileen zerrenda ere eskura dago. Hauen artean badira bidaien, bideo-jokoen, euskararen edota hartzaintzaren zein magiaren inguruko edukia sortzen dutena. Gainera, ezin dugu ahaztu .eus domeinua. Euskararen espresio digitala da. Eta euskara eta euskal kultura ikusgai egiten ditu sarean. Pixkanaka pixkana euskarazko tresna, aplikazio, baliabide zein eduki digital gehiago sortuz eta hauei ikusgarritasuna emanez, euskaldunok komunitate gazte anitz eta parte hartzaile baten markari gara sortzen sarean. Eta zuk zein eduki mota somatzen duzu faltan euskaraz ingurune digitalean.